Gaur, Euskal Herriko ikasleok kaleak hartuko ditugu, errotik euskalduna izango den hizkuntza bat aldarrikatzera. Badire hilabeteak, daramatzagunak esaten euskara oldarraldi judizial eta politikoan dagoela, eta hezkuntzaren porrota ere adierazten digu honek ez, izan ere, hezkuntza euskalduna ez da bermatzen Euskal Herrian. Benetako hezkuntza euskalduna aldarrikatzeko ikasleok kaleak hartuko ditugu gaur, hezkuntza sistema propioa aldarrikatzeko eta hortaz independentzia ere aldarrikatzera, benetan euskaraz ikasi ahal izateko. Egoera honen aurrean ikasleok ezin gara geldirik gelditu eta beste belaunaldiek egin zuten bezala, guk ere euskararen aldeko borrokan lehen lerroan egon behar dugu. Eta hori egingo dugu gaur Euskal Herriko ikasleok. Gure hezkuntza euskalduna. Kaixo lagun, gure lana gustuko baduzu egin zaitez bazkide.